batxillergoari begira IKT lanketa pixka bat desberdina, baina arte ematen dituen klaseak erabatean lehenengo eros gustora eta aldaketa bat behar nuen nik eta nire ikaslek ere baina. Pixka bat hortan pentsatzen hasita eta programazioaren edukia edo programazioa landu nahian hasi ginen mugikorreako aplikazioak sortzeko unitatexo bat sortzen. Unitate hau, horren motivazioa da pixka bat, ikuste ikasleak zer erabilera egiten duten mugikorrarena eta ze gutxi sortzen duten. Dena da konsumitu, baina sortu ez ez. Eta zergatik ez sortu aplikazioak eta zergatik ez jarri arazo bat eta eurek aplikazio baten bidez talde lanean hori burutu. Pixka paje horrekin hasi nintzen, eta pixkat lehenengo urratsa izan zen gidatutako ariketa batzuekin hastea. Oso mugikorra ditu sensore pilo bat, dauka prozesadorea, ikusten pantalla, ditu traste pilo bat, eta horiekin guztiekin pixka bat ez era konsumitzaile batetik ikusita, bizik eta sortzaile ikuspegi batetik, horiek guztiak ezagutzen, eta zer ezaugarri, eta nola, eta pixkat hori probatzeko eta hori pixka bat irakasteko helburua da gero haiek bakarrik lan egitea. Orduan, askatzeko prozesu horretan, joan behar nintzen pixkanaka. Orduan, ariketa batzuk proposatzen nizkien, ariketa hauek internetik daude, euskeratzen nituen, jarri nituen ere estiloan, eta joaten nintzen, hasieran oso gidatuta zen, gero gidaritza hori, pixka gauza batzuk hasi bat ziren bilatzen interneten, geroz eta gehiago hasi bat ziren autonomoan lanean, eta geroz eta iritsi bat ziren puntu honetara, puntu hauetara, ja autonomia maila majo batek. Zeren hori da gero errealitatean daukaguna, moldatu behar da, edo moko ikastarrak direla, edo ikasteko ohitura hori eta ikasteko autonomia hori izan behar zuten. Orduan, zait bat, pixkat zer egingo genuen, nola antolatuta dagoen, zer egin behar zen mugikorrean gauza aplikazioak egiteko zer behar da, eta hasi ginen hori ariketa batzuk egiten. Ariketa horiek ebaluatzerako orduan, kontutan hartzen nuen nik markatutako puntuak, baina baita ere ate bat irekita uzten nuen haien sorkuntzatik edo haien iniziatibatik aportazioak eta gauza desberdinak eta pixkat hortik. Orduan horrela hasi zen pixkata, bale? Joaten dira ja, aplikazioak nola egiten diren eta mugikorraren sensor eta gailu desberdinak ezagutzen, era geroz eta autonomoago batean, eta iristen gara proiektua izeneko ja azkenengo ariketa da. Ariketa honetan, haiek euren proiektu propioa planteatu behar dute. Orduan, urte batzuetan, mugatzen die, proiektua izan behar da adibidez, ezintasun fisikoa duten pertsonei zuzenduta eta haiei laguntzeko aplikazio bat egin behar dute. Hasieran, izan da, zer da, ez da. Gero beste batzuetan hartzen adibidez egin dara pixkat atea irekita, gai batzuk proposatu, baina baita beste batzuei ere atea ireki. Orduan geolokalizazioa lantzen ari gara, eta gero ezintasuna edo duten pertsonentzako lagungarri izan daitezken aplikazioak sortzen dut. Arazo bat ematen diegu, tresna batzuk ikasi ditugu, eta orduan bakarrik falta da, arazo berri bateri, tresna horiek erabilita, eure konponbide bat eman, web bat egin, web horretan haien aplikazioa aurkeztu, QR kodigo batzuekin deskargatzeko moduko bersio desberdinak eta dokumentatu, eta hori defendatu klasearen aurrean. Hori da pixka bat, laburtuta, aurkeztu da guztia. Motivazioak edo gaur egungo gazten erabilera eta ze gutxi sortzen dute eta zenbat kontsumitu, orduan hori pixka bat eldek ere kapazak ikusten baien burua gauzak sortzeko. Beste aldetik ere bai, ikatetan gaudenez, sensore eta tramokulu guztiak ezagutzeko beharra edo hori kurrikulumean ere agertzen da. Bestetik ere bai, proiektuetan oinarritutako ikaskuntza bat lantzeeko aukera zinobea ematen du, eta
ja beste pentsamendu konputazionala landu, programatzen ikasi, hizkuntza informatikoan sakondu gabe, zer pasatzen zitzaidan niri, orain dela urte gutxi arte. Nahi niela programatzen irakatsi, baina ez nien nahi Python edo irakatsi, ez nien nahi C++ irakatsi, ez nien nahi HTML irakatsi. Helburua ez da sintaxi konkretu bat edo ze hitz klabe agertu baten orduan, nahi nuen ere bai, hizkuntza bat ikasi gabe programatzen ikastea, baina baita ere potentzialidade pixka bat, Scratchek eskaintzen ez bidara. Adibidez, edo olako hizkuntza visualak edo puzzle moduko horiek, batzutan mugatuta daude. Orduan, tarteko bidean, agertzen da App Inventor. App Inventor, Android gailurentzako Google garatu zuen plataforma bat da, Scratchen moduko, baina pixka bat potenteagoa, eta, bere garaian askatu egin zuen, eta Massachusettseko institutuak hartu zuen bere gai, mantentzen du, eta doakoa da, eta jende guztiak bere gaitzen. Eta gero, gure gizartean ere bai, errealitatearekin lotura hongo daukaz, gaur egun, startupak eta enpresa berri horiek, eta hori dago leku guztietan. Eta baita ere, komunikatzeko bideak, eta orduan testu ingurua, hori da, esan bezala, laburduta, kontsumitzailetik, sortzaile izateko gara bide hori pixkat egitea, aplikazioak nola egiten den ikasi eta gero, arazo bateri irten bidea ematea, eta hori guztia, emandako baldintza eta marko baten barruan. Orduan, hau izan zen aurreko urtean planteatu nuen markoa. Zailtasun behituzten nuen eziketan lagunduten mugikorreko aplikazio bat garatu eta aurkeztu beharko dute. Alternatiba, esken egin zaitu okuritzen, geolokalizazio erabiliz, GPS-a, koordenadak, non nagoen, zer dagoen nire inguruan, horren arabera, zerbait egingo duen aplikazio. Orduan, horretarako zentsurak edari behar dira, unbentzako baldin bada, egokitu egon behar da interfeiza, web horri batetik deskargatzeko aukera izango dugu, bersioen edo pixka garapena edo gure bidea markatzen duten inflexio puntu edo bersioak izango direnak, horiek ere dokumentatu, lizentzia, lan bat egiten dudanean, zer lizentziarekin publikatzen du, zergatik, erabakitzen dut lizentzia bat erabiltzea edo denuztea, aukeran ere bai ingelesa, zergatik ez, gure web hori egiten dugunean, azalpenak egon daitezela euskeraz, euskerari eman behar egolako garrantzia, baina zergatik ez ingelesez. Eta aurkezpena aurreka eba, zergatik ezin dut ingelesez egin. Klasean aurren aurkeztearen beste ebaluatzeko aspektua da. Eta horrekin guztiarekin ebaluatzeko matrize bat ematen zaie. Proiektu azten denean, ematen diet 15 puntu jatu dituen matrize bat, puntu bakoitza dauzka lau valorazio modu, adibidez, aurkezpenean aurkezlea egonda jenderi begira, egonda ahotsa altua, aurkezlearen valorazioak dauzka lau puntu, edo oso ondo egin du, edo ondo, edo erdibordi, edo gaizki. Eta zeren arabera aukeratzen da valorazio bat edo bestea. Eta ikasleek ere bai, euren taldekideak ebaluatzen dituzte. Ez da indi bakarra. Orduan, haiei usten diet, notaren eureko 10 zuek jarriko dituzue, orduan jarri dira, askotan, ni baino zorrotzak izaten dira. Orduan, kompetentzia batzuk erantzen ditugu bide batez, zeharkakoak, komunikatzeko kompetentzia, hitzez, hitzi gabe, ikasten eta pentsatzen ikasteko kompetentzia, arazo ematen zaie, eta bat urratxe mandar ikuste hori konpontzeko, ekideko espiriturako kompetentzia, eta elkarbizitzarako pentsatu behar dut arazoa duen pertsona horrengan, zer behar duen, egin behar dute lankidetza beste pertsona batekin, askotan kapazitate desberdinak dituzten ikasleak ekartzen dira. Eta orokorrak, zientziarako kompetentzia, teknologiarako, garraitatasunerako, hizkuntza, adoia ezagunak dituzue. Orduan, ze eduki edo oso simplea da, azkenean, egiten dugu, hori, esandako lau edo bostarik eta horiek errepasatzen ditugu, eta ja, egoeraren arazoa eman eta gero, egoeraren azterketa bat egin, zer egingo dugu, zenbat denbora nolabait, eta aurkezpena dauzkago ja datorren astean, aste bentarako bersioak egun berria bukatuta, bersio definitiboak. Prebersioa edo beta bersioak ere aurkeztu dituzten egin dela 10 egun. Hortxe. Fase desberdinak daude, sorkuntza fasea, zer egingo dugun erabaki, bersioetan banatu, lehenengoan bakarrik egingo dut, baina ondo legoke bigarrenean hau ere gehitzea, hirugarrenean akaso, hortxe, pixkat.
probatze fasea, egin dena probatu eta hobetu, konpilazio eta instalatze faseak, behin betiko bertsioak ja probatu behar dira mugitu horretan, eta azkenik ja publikatu eta hor. Metodologia, lehen esan bezala, proiektatan, eske da, entorno perfektua horretarako. Gaur, ni hemen bitartean klasean daude, eta berdin du joan ba irakaslea edo ez, haiek daude lanean ja proiektuan da aurkezpenak prestatzeko bat horren astean, eta inkluso batzuetan etortzen dira klasea hasi baino lehen, giltza, utzi giltza horren agaitan sartzeko aplikazioarekin, ostia, nahi horrekin flipatu. Orduan, bueno, ebaluazioen nola ebaluatzen da guzti hau? Hasiera batean, lehenengo brainstorming moduko bat eta gero, egin behar dute diagrama mapa edo kontzeptu mapa bat edo, eta hemen dauzkagu adibide bat. Mundutik biraka izeneko aplikazioa egin dute batzuek, bidaiatzen zaudenerako, jendeak bidaia errazagoak, esan divertigarria, kontzan bere pedala da. Egiten dute hasierako mapa zenbat pantaila izango dituen, baina, hau bakarrik ez da, gero pantaila batzuetan erabiltzen dira sensoreak edo GPS-ak eta horiek identifikatu behar ditugu ere izkutuko osagaiak bezala. Eta gero azten dira pantaila bakoitza baina zentratzen. Lehenengo pantailan ongitorrea izango da, slide batean edo desplegable batean menutxo bat, eta aukera desberdinak itzultzailea, inurri duketa, eskortzen zarenerako argazkinean edo Google Maps bat ere, jakiteko nun zaudete ez dago inguruan, argazkiak ateatzeko, txamponak aldatzeko, eta orduan hemen elementu hauek ikusgarriak izango dira, baina badaude beste batzuk ikusiko erlojua bezala edo musika entzuteko sound osagaia. Eta hau da pixka bat ez dira gehiagik sartuko, baina asko zerrezagoa da, ematen dena asko zerrezagoa da. Baina, bueno, haiek egin behar dute mapa bat. Nondik joango nahi, zer egingo dut gaur, zer egingo dut bihar, nik lan emanatu behar bat badugu, zer egin behar den adostutako diagrama hori, eta gero egiten dara klasikorenaren jarraitzen zuzen, egunerokoan, zu haien gainean zaudez, zalantzak eta pixka laguntzen, eta gero aurkezpena eta proiektua bukatzen dutenean, errubrika bat egin behar dute, haien etanik. Eta, baulako zerbait. Da, formulario tonto bat. Taldeak aukeratzen dugu, lehenengo taldea, bi pertsonenak ez dut bat. Sorkuntza faseari dagokionez, aplikazioari buruzko informazioa. Aplikazioa, proiektuari buruzko oharrak atalean edo, nola erabili behar den, argi eta garbi azaltzen du. Zeo zer falta zaio, ez du erabiltzari buruzko, iten bakoitza, ze puntu. Kredituak eta lizentzia. Lizentzia aukeratu dute, jarri dute logoa, orduan saioak, hasieran uste duen motzagoa laburragoa izango zela gero desmadratu egin zen. Eta beldurra ez, enuen nahi mostea hori, ikuste dituzu ikasleak horren sartuta eta horren motibatuta, ze hori mostea ematen zen kriston pere. Emango dut beste hilabete bat. Zer abantaia daukagu ikateak ematen dugunak batxeroan? Selektibidaden salten ez dela. Orduan, daukagu erratasunak nahi duguna egiteko. Orduan, baulako gauzak egin daitezke. Eta luzatuko dugu tikabete bat? Ez luzatu? Orduan, pixkat zein sekuenzializazioa. Eta ze baliabide. Bigarren ebaluazioa iritsi danean, nire antzeko zer gertu da, ze nota jarri duzu? Momentuan zen nota edo? Bigarren, bukatu duzu. Hoi saiatzen da izena da, bigarren ebaluaketan ariketak egiten 4 edo 5 ariketa horiek, 4 edo 5 ariketa horietan, betetzen badituzte 6 puntu, daukate notaren 175 eta gainontzeko 125 eurek aportatzen dutenarekin, eta eskatzen dien pixka bat aportatzen eurek zerbait sortzea, zerbait batzuetan oso evidentea, beste batzuetan pentsatu da beste pixka bat. Eta horren arabera, simple, eta gero azterketatxo bat ere bai jartzen diet, batzuetan, biginak egiten duten ez lan, batek egin bestea ikusi, edo hori pixka bat egitatzeko, bloke batzuk jarri eta zer egiten duten, edo nola ingo zenukea, oso pisu gutxi dauka, uste duteneko 25 pisu daukela azterketa, eta gainontzeko egiteko. Ze baliabide behar ditugu hau egiteko? Taldeko ordenagailu bat eta Arduino edo Android duen mugikor bat. Edukien web horria, hau da nik sortutako horri hau, eta hemen agertzen dira, azten bat egun falta dira proiekturako, hau ez da bat egun eratu.
Eta sortzeko horrean. Hau nun egiten da? Bueno, App Inventor web horrean, hau egia nire proiektuak. Hemen daukat soinu grabatzaile bat, tonto bat, hasiera, bukaera eta play egiten duena, osagaiak, orduan hemen daukagu interfeiza edo itxura, ze elementu nahi ditugu, non nahi ditugu, eta hori antolatzeko lekua, eta ondoren daukagu blokeen atala. Blokeen atala, scratchen eta oso antzerakoa da, pixka bat potenteagoa, zeren pantailatik pantailara mugitu gaitezke, aldagaiak bidali ditzazkegu pantailen artean, eta bueno, ja pixka bat ematen die beste potentzialite bat. Eta zer gehiago behar dugun, askoz gehiago ez. Hemendik zuzenean, horri honetatik egiten duguna da, QR kode bat sortu, lehitzen dugu, irakurtzen dugu gure mugikorrarekin, deskargatzen da, ez da bil. Bueno, efekatu bat eta bestea. Eta, azkenik egoratzeko errubrikado formularia, bidaltzen diedana. Eta hemen daukagu, haiek sortutako web horri bat, Luka app, hau da 2015ko urtarrilekoa, azten ari ginen, nola, oain eskatzen dira zerbait bisualagoa, zerbait salgarriagoa, ze azkenean aplikazioak egin ez bakarri, baizik eta saldu behar ditugu, eta itxura, eta zaindu, eta guzti hori, garrantzia gehiago ematen dut gaur egun, eta, menutxo bat, pantalla, eta hau erabiltzen dute gero haien aplikazioa defendatzeko. Eta besterik ez, hau izan da dena nire batetik. Inor nahi badu zehozer hemendik, zuena da. Bai, aurkezpena hau dago norbait? Ez, hemen ez dago, Ja, ez dakit. Bidaliko. Aurkezpena gertzen zen hori, baina bestea formularioan izango da. Formularioan, igual erratu nintzen linka bidaltzeak bat da. Eta bidali zen hori galdetegia. Iker bidaliko diot aurkezpena, eta gero zuen partekatuko.